2013 urtean UNESCOk erabakizun 2014 urtetik aurrera urtero egun bat dedikatzia kirola eta jarduera fisikoari. Orduan, apirilak 6 izango da, aurten ja izan da nazioarteko kirolaren eguna eta gu horrekin bat egin nahi izan dugu eta gure plan estrategikoaren barruan eta gure ekintza programaren barruan kirolariak edo bergararrak aktibatzea nahi dugunez, urtean zehar 4 egunetan kirola kalera egunak antolatu ditugu. Orduan, aurtengo lehenengo kirola kalera egunak koinziditu dau nazioarteko kirolaren egunarekin eta Bergarako kirola kalera festarekin. Bergararrak aktiboagoak izeteko helburu horrekin nahi duguna da Bergarako herri barruan eta baitza inguruan daren bidegorrixak hobetzia, egokitzia jendiak erabiltzeko. Aurreko legegintzaldian izan plan estrategikoan kirola arloan agertzen zen agertzen ziren helburuetako batzuk dizian kirola saretzea eta Bergararrak aktiboagoak izetia. Agorro zinen bertan, izan dugu aukera jolas batzuk egiteko, bizikletakin, eliptika batzuk ekarri ditugu oso tresna kuriosua jendeak probatzeko, eta patinekin jolasak egon dira eta beste kirol batzuk egiteko egon dira. Eta horrekin batera eskaini nahi izan dugu gosari osasungarria, nahi zutenen guztientzako fruta jarri dugu eta egia esan arrakasta handi xauki da, 50 kilo fruta genitxuen eta dandana hor uste dut dozen apur bat ale besterik ezira gelditzen, oseak oso ondo junda. Goizian zehar egon dira masterclass batzuk, klase batzuk hasi berrientzako. Sekula aerobika, zumba, spinninga egin ez duten jendeantzako, aukera probatzeko.
azkenean gu nahi genuena zen, jendeari erakustia Bergaran aukera dagoela, jarduera fisiko egiteko, kirola egiteko, atiak zabaldu ditugu, eta, bueno, egia esan, beti ere, askoz ere jende gehiago behartzeko prest geunden, baina pozik gaudela, etorri den jendearekin eta egondan giroarekin. Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude gure hitzak, eskuetan. Hori nahi genuen, pizkat jai amaiera moduan, jendea euskaldunok, eta, dantzan pizkat jartzea, eta, gehiengo handi bat emakumeak izan dira, baina, mutil batzuk be animatu dira, eta, egia esan oso, ni uste, politxea gelditu dela, Esango dizudana, desiorik sakonena, ala inoiz ez esana, sekreturik isilena, ala berririk onena, desiorik sakonena, gure esku dago dena, dena. Hau,